Gaur deialdi nazionala indugu, Aroztegiko 7 auziperatuei elkartasuna erakusteko, eta baita ere elkartasun komiteak deialdia indu kasu honetan absoluzioaren alde, eta bide batez ere bai, Aroztegiko proiektua oraindik martxan dagoela, udalaz gaindiko plan bezala babesten jarraitzen duela Nafarroako gobernuak, eta hortako deia ere egiten dugu, badela garaiz, plan hau bertan behera uzteko, alderdiek behar duten ardura hartzeko, hau ez dela nahi dugun herri eredua eta ez da baztandarron etorkizuna nahi dugun bezala planteatzeko bidea ere, eta horretarako deialdia egin dugu. Eta jendetza hurbiltzen ari da? Bai, egia erran, azkeneko hilabete hauek nahiko intentsuak izan dira guretako, eta elkartasun keinuak Euskal Herriko xoko guztietatik, baina baita ere internazionalki, kontinente guztietatik ere jaso ditugu, eta gaurkoa handia izatea espero dugu. Epaiketaren aurretik, maiatzera atzeratu dute, zer daukazu esateko epaiketa nola izango den? Gure kontrako epaiketa maiatzaren 19an hasiko da, aste bat iraungo du, eta bertan eskatzen duguna batez ere da gure kontra eman den talde kriminal izendatze hau eta baita ere koakzio delituak eta bortxa delituak bertan bera uztea. Azkenean, Baztango herriak bere buruaren jabe izanik bere etorkizunaren aldeko defentsa egin du, eta bide horretan Euskal Herri guztiaren dako ere aurrekari arriskutsua bat izan daiteken talde kriminal izendatze hau bertan bera uztea espero dugu. Zoritxarrez behartu gaituzte, Iruñera etortzera, gure eskubideak aldarrikatzera, eta bertze behin ere Aroztegia gelditzea eskatzeko, ez hori bakarrik, UGEPA gibela botatzeko, baina kasu honetan auzipetuei babesa agertzera, etorri gara honat, 7 dira auzipetuak, baina, herri baten kontrako eraso zuzena da, eraso berri bat, ez da zoritxarrez lehenbizikoa, eta esperantza dugu, itxaropena dugu azkena izanen dela, naiz eta ez dugun uste hala izanen denik, Euskal Herrian historial luzea baitu injustiziak, eta hau bertze bat da, Palazio Aroztegia SL-ren gehiagikeria berri bat, diruaren, kapitalaren menpe eta kapitalari esker bizi direnen bertze gehiagikeria bat, Hortaz, zerran duzun bezala, bai, zoritxarrez hemen gaude, baina zorionez ere bai, eta gure inguruan ere milaka lagun Euskal Herriko xoko guztietatik etorriak, elkartasunak haunitz balio baitu Euskal Herriak.
Betirako galdua, lurra behin saldua. Lurra behin saldua, betirako galdua, lurra behin saldua. Herri bat gara, ez dira zazpi, herri bat gara, ez dira zazpi, herri bat gara, ez dira zazpi, herri bat gara. Herri bat gara, ez dira zazpi, herri bat gara, ez dira gara. Ez dira zazpi, herri bat gara, ez dira kriminalak, zuek zarete, kriminalak, zuek zarete, kriminalak, zuek zarete, kriminalak, zuek zarete, kriminalak. Nik ere akanpatu nuen, nik ere akanpatu nuen, nik ere akanpatu nuen. Ez dira zazpi, herri bat gara! Ez dira zazpi, herri bat gara! Herri bat gara! Aroztegia gelditu! Aroztegia gelditu! Aroztegia gelditu! Aroztegia gelditu! Hacían brigadas y todo. Zuek zarete kriminalak!
Gertua arrobi batekin makroproiektu baten amuan gezurra zintzilik aroztegia gelditu! Neskatza duten mutiko bat Butzaitua Bizoriagatik Eta basoiaren Zumotatua Eta denak izin Itxasua edozein espezierentzat eta laburrak urratzen du ordua eta ezin erosi zen gaia berak ezin zuen
esportatzaile eta suntsitzaileen kontrako borrokan bidelagun izan dugun guztiak eskertzeko balietu nahi dugu. Argi gelditu da herri honen elkartasun eta borrokarako almena eta gogoa bi batzuek. Dudaik ez, eskerrik beroenak eta aitortza eskaini nahi dabegu gaur pankarta eramatera torri diren zenbait kolektibotako ordezkariei ere. Naizta guztiek ez diren kabitu, gurekin izan dugu eskualerrin lurrain defentsan urteetan lanean aitu diren herri mugimendu eta eragileen ordezkariek. Gaur, hemen, Arogaztegiain kontrako borroka kasu isolatu bat ez dela erakutsi dugu. Zoritxarrez, eskualerrien Bizkarsoro bezain betaroztegia batugu. Ta horren adibide dire, hemen gurekin dauden kolektiboak. Erdiz bizirik! Ostia! Araba bizirik! Guggenheim eta Ibai Stop! Sustrai erakuntza! HT gelditu! Subfluvialik ez! Milesker denei, elkarrekin inen dugu bidea! Proiektu espekulatzailea da. Nonduzuzko hotela, golf belaia eta 228 txalet nahi diren. Gure herriko antolaketa, lurre, hizkuntza, mundu ikuskera eta bizimodua zangozgoiti paratuz. Urte luzez, lau haizetara edatu dugu Arozteikoa borroka anitza eta bakarra dela, aldi berian. Asmentaik herrien borondatiaen gainetik bortxaz eta represio bortitzain bitartez inposatu duten proiektu dugu hau. Beraz, herritarren erabakitzeko eskubidea aldarrikatzen dugu, herrien burujabetza eta askapenain aldeko borroka baita hau. Gainera, aldaketa klimatikoen mehatxutan bizi gara. Bizitza sustengatzeko ezinbertzekoak diren, ure, lurre, ingurugirua eta tokiko nekazaritza estensiboa defenditzen dugunez, borroka ekologistaikin ere bat egiten dugu. Gure lurrak desjabetu, gure hizkuntza eta kultura desagerrazi, eta gure bizitzek kapitalain menpe jarri nahi dituzten proiektuen aintzinean, guk gure kultura, hizkuntza, herri lurrek eta mundu guztiek bizitza bizigarriak edukitzea aldarrikatzen dugu. Hortaz, bizitza eta kapitalain artean, bizitza erdigunean jartzen dugunez, gure borroka bada feminista, antikapitalista eta antikolonialista ere. Bizitzain alde borrokatzeagatik zigortu nahi gaituzte. Gure bazterrak impunitatez eta ahalkeik gabe xeatzen dituzten hoiek, kriminalak deitu eta kartzelarak igorri nahi gaituzte. Kriminala gu, nor da hemen kriminala? Pelotazo urbanistikoa bideratzeko, ugepa erabili dute, herritarren diru eta lur publikoak bereganatuz. Hau guzie, Nafarroako gobernuen ezinbertzeko konplizitateakin indute. Horiez aski, eta pelotazoa gaizki atrazaienez, diru publikotik, haude, guzion zakutik, indemnizazio eskatzen dute. 53 milioi euro hain zuzen ere. Eta kasu, 7 auziperatu ere eskatzen aldabete sosaldioi. Hemen, herritarren bizkar sakelak betetzea da fera. Alke mangarrie. Hemendik, deiten dugu, otsailan alekean Baionan izanen duten eperketarat, elkartasuna leratzera batera. Lurrain defentsa, denen afera da, eutxi!
geratzen ari diren multinazional, instituzio eta epaitegiei entzuntzate. Ez gaituzte ez geldituko eratzeko prest dagoen herri oso bat. Oldarraldiak oldarraldi, karriketan, mendietan, oianetan eta etxaldeetan zutik iraunen duen herri bat dago eta egoin den. Aroztegiko zazpi auzipetuen absoluzio orain! Aroztegiko gepa gelditu! Gure ama inetxea defendatuko dugu! Izutetako belai berdea Eta zergatik ez dotela Hormigoi ezkorunak mehandu tartea Biziliteke hor baina soilik mamuak Golf makilak gautxi lur guzti hau bastandarrena da Da betirako aroztegia bizirik egon dadia Deieri azpitik jauregia kabia Betirako aroztegia bizirik egon dadia Deieri azpitik jauregia kabia Deieri jauregi txabola izkutuak Belaietako izerditan tabakoitza Ez dira sartzen zen sakeletan Zer bihurtu nahi dute harana haien museoa Pikutara hildo lur guzia landu duten entzat Deieri jauregi txabola izkutuak Belaietako izerditan tabakoitza Ez dira sartzen zen sakeletan